Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin, semideok, aitortu izango humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezak, motoiz, jauna, izan dezagula zure grazia eragile eta lagun gure ekintzetan. Gure jarduerak zu izan zaitzan iturri eta zuen buru. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Deuteronomio lekutik, jauna honela mintzatu zitzaion herriari Moisesen ahoz. Begira, bizia eta zoriona, heriotza eta zorigaitza jartzen dizkizut gaur aurrean. Aritzen badituzu gaur ematen dizkizudan aginduak, jauna, zure jainkoa maitatuz, haren bidetik ibiliz eta haren aginduak, erabakiak eta esanak betez, biziko zera eta ugarituko. Eta berinkatuko zaitu jaunak, zure jainkoak, jabe izateko sartuko zeran lurraldean. Baina zure bihotza okertzen bada, aditzen ez baduzu, eta zure burua liguratzen uzten baduzu, jainko arrotzen belauna makurtzen badiezu, eta sarbitzu egiten, gaurtik esaten dizut, nahi eta nahi ez ondatuko zerala, eta ez duzula luzaro iraungo, Jordan igarota menperatzera zoazen lurraldean. Zeru lurrak deitzen ditut gaur testigu, bizia eta heriotza, bedeinkapena eta madarikapena jartzen dizkizu edala aurrean. Zuk eta zure ondorengoek bizi nahi baduzue, aukera ezazu bizia, jauna zure jangoikoa maitatuz, haren esana adituz eta hari loturik. Bera baita zure bizia eta zure egunen luzagarria. Eta biziko zera jaunak zure guraso Abrahami, Isaaki eta Jakobi emango ziela hitzeman zien lurraldean. Jaunak esana. Erantzun salmoa, bai doatzu jaunagan itxaropide duen gizona. Bai doatzu jaunagan. Bai doatzu gaiztoen asmoari jarraitzen etzaiona, hobendunen bidean ez da bilena, lotxagabeen batzarrean eseritzen ez dena. Bai doatzu jaunarengan itxaropide duen gizona. Ostera jaunaren legea atsegin duena, gauta egun haren legea hausnartzen duena. Bai doatzu jaunagan itxaropide. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, beharrezkoa da gizonaren semeak neki handiak jasatea, zaharrek eta idazlariek gaitzetsi egingo dute eta hil, baina 3. egunean piztuko da. Eta honela esaten zien guztiei, nirekin etorri nahi duenak uko egin bezaio bere buruari, har beza egunero bere gurutzea eta jarrai bezaik. Izan ere, bere bizia salbatu nahi duenak galdu egingo du, baina bere bizia nigatik galtzen duenak salbatu egingo du. Zertarako du gizonak mundu guztia irabaztea, bere bizia galtzen eta ondatzen badu. Jaunak esana. Gariztu maldian, jainkoaren hitzak oso toki berezia dauka. Esan genezake gure botoitzari eta gure fedeari ezinbestekoak zaizkiola jainkoaren hitza. Jainkoaren hitza entzun, hausnartu, bihotzean gorde, ezinbestekoa da kristauentzako. Eta urte osoan zehar, jakinaki behar dugu, baina oso bereziki gari
Erresumako garaionetan. Gaurko evangelioa motxe izan da, baino oso sakona, gauza asko ulertzera eman nahi izan dizkiguna. Aurrena, entzun dugu Jesusek egindako profezia bat, hau da, aldez aurretik, berari gertatu behar zitzaiona, esan zien bere ikasleei. Esan zien gizonaren semeak nekea handiak jasan beharko zituela. Zaharrek eta idazlariek gaitzetsi egingo zutela, eta hil eta dena egingo zutela, baina hirugarren egunean piztuko zela. Une hartan, seguru asko, ikasleek ez zuten deus entendituko hortaz. Gauza asko, haientzako enigmatikoak izaten ziren. Jesusek batzutan modu misteriotsua hitz egiten baitzuen. Esate baterako Jesusek bere haragia jan behar zela. Esaten zuenean, bere ikasleek ez zuten entenditzen zertaz ari zen Jesus hizketan, baina haientzako autoridade handia zeukanez, bere jarraitzaileak zirenez, eta naiz eta ez entenditu berarekin egoten ziren ikasleak. Gero, piztuera ondoren, hauek denak ulertuko zituzten, baino, gu saiatu beharra daukagu nola baita ere, haien mentalidade hortan sartzen. Jesusek esan zienean, gizonaren semeak neke handia jasango ditu, hil egingo dute, hirugarren egunean piztuko da, haiek hola bilituko ziren, baina gero piztuera ondoren entendituko zuen, ara, Jesusek esandakoa profezia bat zen. Baita ere, gaurko evangelioan entzun dugu Jesusek bere jarraitzaileei zertara gonbidatzen gaituen. Normalean, talde handi bat, jarraitzaile talde handi bat sortu nahi duen pertsona batek, normalean halako promesak egiten dizkie, edo eharki biziko direla, aberatsak izango direla, boteretsuak izango direla, pertsona importanteak izango direla, holako gauzak normalean agintzen dituzten jarraitzaile asko aukina dituzten pertsonek. Jesusek kasik ematen du kontrakoa egiten duela, bere jarraitzaile izateko gurutzea bizkar denean hartu eta gero bere atzetik segitu behar dugula esaten dugu Jesusek. Jakina, ulertzen badugu modu sakonagoan ohartzen gera, norberak bere gurutzea hartzea jangoikoren laguntzaz beti. Eta Jesusen atzetik joatea dela mundu hontan daukagun biderik bikainena. Eta zoriontasuna ez dela bakarra, dena ongi ateratzea ezinezkoa baita, baizik eta gauza askozaz ere sakonagoa dela zoriontasuna. Eta Jesusek erakutsi egin bidea benetako zoriontasun sakona horren bidea dela. Baina ez dana erreztasuna jarriz, baizik eta Jesusek bere ikasleei esaten digu beti ez dela erresa izango. Horregatik, bere jarraitzaile izateko behar dugu halako humiltasuna. Behar dugu baita ere, ze gauza gutxi geran ohartzea eta jangoikoren indarra behar dugula. Behar dugu, edozein kasutan, berarengan, Jesusengan konfiantza handia eduki. Eta azkenik, gaurko evangelioaz ere aipatu nahi nuke, azkeneko esaldia, hain zuzen ere gure Frantzisko Xabierrentzako erabakiorra izan duzena. Xabi nazio Parisen gogorarazi zionean. Jesusen hitzak dira, zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea, bere bizia galtzen eta hondatzen badu. Eta segur asko jende asko ere gehiago ere alako efektua egingo zuen, baino Frantzisko Xabierrena izugarria izan zen. Berak bere amets guztiak zituen, halako pertsona jantzi importante bat, jakintsu bat izateko, eta hitz hauek ikaragarrizko eragina izan zuten bere bihotzean, eta dena aldatu zuen. Eta bere bizia dena jangoikoari entregatu zion misionari izateko, bere berri ona galtzen urrutien eramateko. Egia esan, gero jangoikoak guk uste berdeia emateko beti, ze gaur egun ikaragarri ezaguna da Frantzisko Xabier eta post-kontinenteetan ezaguna gainera. Eta izan balitz, ez dago importante bat, garaiatako horako pertsonak importante bat gaur egun inork ez ditute ezagutuko.
Edozein kasutan eskatzen diogu jainkoari bere hitzak guregan beti eragina eduki dezala, guri beti mesede egin dezakegula. Egin ditzagun orain eskariak. Eskatuko dugu bereziki gaixok dauden guztien alde, jainkoak indarra, osasuna eman dezaien eskar dezakegu jaunari. Gure hildakoen alde ere errepatuko dugu, gaurko mezaxatua bereziki kontutan izan ditugu Margarita Telletxea eta Juan Jose. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eskar dezakegu jaunari. Entzun eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bihotzomez begira jauna, aldarira ekarri dugun eskaintzari, eman bezaigula guri barkamena, eta zuri gure esplena Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jauneko gure jaunari. Egoki garoietan zuzen honain eta beti zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, jangoikoan guztu beti gure Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zure fededunak, harimak errekurik, zuri esker, pozez, doaz urtero bazko misterioetara. Gehiago otoitz eginez, eta elkar maiteago izanez, bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, jainko semeen grazia betera egiten zen. Horregatik, aingeruetako aingeruekin eta zeruko zeratu guztiekin, zure eitzari goratzarri hau beti eta beti abesten diogu. Saldu zutenean eta bere gogoz burutzen hasiko ala, ogian eta eskerrak emanezak zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik, hau bere gorputza da, zuentzat emango dena. Afalongo berdin gabizatik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta
gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazun maitasun osora Frantzisko gure interesatuarekin, Frantzisko gure hartzailerekin, eta iz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean jauna gure sendiak, bereziki Margarita eta Juan Jose, eta hitako guztiak atzazu zure aurpegiaren egiten, erruki izan izkidu garren, guk guztiok betiko bizitza ikutsi dezagun, jakoikoaren harmagia duak suarekin, San Jose bere senarekin, apostolu santurekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santurekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jakoiko augustidun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zegana, santuko izan egin izena. Edo egin zure erretua, egin zure erretua zeruak zera horrean ere. Emai duzu gaur egunontako ogia, markatu gure zorrak, gure egin zorren markatzen duzizkero, eta ez duten taldea, baina atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emai duzu bakera gure egunotan, zure errukian eskertekatutik garren ziren ezen eta eskualdietan sendo, betiko zorionaren itxakorenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaitu dela. Jesu Kristo gure jaunan zubesnada apostolu imatea duzuen duzuen ere bakea ematen. Begira zure elizaren esikizpenari eta ez gure pekatuen, eta zure gogoa den bezala, eman jozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, eman jozu bakeak. Oiko egitutxa, zuk entzen dezu mundu horrekatua. Ona hemen, jangoiko, Sauna munduko bekatuak entzen duena zorion txuak jaunaren maila dituak.
egin dezagun otoituz. Jainko alguztiona, zure doaiaren bereikapena harturik, apalik eskatzen duzugu. Eukaristia izan dadila guretzat beti barkamen eta saldamen hori, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bere gazta itzatela jainko guztiaduna gaitak eta seminak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren